Euskal selekzioa orain elkartearen lehen biltzar nagusia egin dute Makean. Ekainean Hendaiako agerraldian Pariseko munduko kopan Frantzia edo Espainiarekin jokatzeari uko egin zioten Ipar Euskal Herriko 15 pilotari biltzen ditu elkarte honek. Nahi ginuen guk gure aldetik Euskal selekzioarekin parte hartu, naiz eta berba Frantziarekin deitua izan edo Espainiarekin deitua izan, baina gure helburua zen erakustea gu prest ginela uko egitea, ondotik Euskal selekzioarentzat jostatzeko selekzio bat balitz. Abendu hondarrean nazioarteko pilota federazioak Euskadiko federazioa onartu edo ofizial egin izana ezusteko berri ona izan dela uste dute, galderak sortzen baditu ere. Aintzinamendu handia hori segur, orain arte ez baitzen sekulan olakorik lortu ofizialtasunaren bide hortan. Kezkatipia da gu bazterrean giren Nafarroa eta Iparraldea, nun sartzen giren, nola iten aldugun dira galderak, lehen pausu garrantzitsua da. Baina lehen pausua da bakarrik, ezkira ono zazpiak denak elgarrekin. Taldean pilotari gazte asko sartu izana oso baikor ikusten dute, eta hauek babesteko premia ere bai. Ez da erabaki egesa, gauza iniz galtzen dira bidean, baina badakigu haientzat ere lortuko ditugula gauzak eta plantan eman ditugula gauzak segur. Tartean Frantzia edo Espainiarekin jokatzeari uko egiteak hauen formazio zentroetatik kanporatzea dakarrelako. Frantziako selekzioa eta Espainiako selekzioa aspaldi hor direla, horiek baituzte entrenamendu zentroak, performantzia zentroak, pilotari onak ateratzen dira hortik, eta guk baditugu pilotari oso onak, eta ez dugu nahi horiek bazterrean egoitea, eta nahi dugu haien kirol maila ere erakus dezaten, eta nola guk ere garatu, nola entrenatu, nola bilakarazi pilotari oberenak ere. Baina horretako, dirua, trinketeak, ezkerparetat behar ditugu. Egun osoko egitaraua ere antolatu dute, gogoeta eta funtsak biltzeko amets baten bidean. Nik nahi nuke munduko txabelketa batean parte hartu Euskal selekzioarekin ala ere.